Euskara da kanporata denok korrikara. Korrikarekin bat egiten du Atletikek, kasu honetan Irai Iturregik emakumezkoen taldekoa zer suposatzen du zuretzat? Hombre, korrika Euskararen aldeko lasterketa da, eta bueno, ekintza hauetan parte hartzea nik uste dut bai pertsonalki eta bai klubaren aldetik garrantzitsua dela, eta bueno, naiz eta goiz izan eta bueno, pues, apur bat madrugatu, pozik egiten dugu. Ordu aldaketa egon da, baina merezi du San Mamés barne korrika egin ahal izateko, ezta? Bai, nik uste dut hau eszenatoki bikaina dela, eta bueno, jendeak edukiko da aukera hemetik korrika egiteko, eta bueno, nik uste dut bai korrikaren txat, bai saletu guztien txat eta guretzako bai, eszenatoki bikaina dela. Egunon, Jokin Garatearekin gaude, Atletikek bat egiten du osterabe korrikarekin, zer suposatzen du? Atletiketentzako euskera nabarmengarria da eta gurea da. Hau da, Atletikentzako euskera eta euskarantzako atletik bata bestearekin zerri behar dugu euskera aurrera botateko eta euskaraz mintzatzen segitzeko danak, ezta. Euskera, Atletikentzako euskaraz egitea ez da gauza normala gero eta gehiago egiten dugu, bai klubean, bai kalean, bai jokalariak eta bai egunekoa. Espero dugu korrika azkenean kirol maila gehiago izatea euskara baino azkenean denok egiten dugunean euskaraz gauza normal bat itxen. Gaurko itxordua gainera balio erantzia omen daukaz, San Mamés barrutik korrika egin dugu eta horrek ere bere garrantzia du, ezta? Bai, azkenean San Mamés barruan egitea korrika arrakastatxoa izango da eta jende gehiago etortzekoa eta azkenean hori bihurtu behar da bai, ezta? San Mamés bera euskaraz egiteko leku bat eta euskaraz saiatzeko eta euskaraz mintzatzeko leku aproposena dela uste dugu. Eskerrik asko zarekin korrikari. Bai, eskerrik asko. Korrikan parte hartzea euskararen laguntza ematea da, euskarari laguntza ematea da, eta Atletiken partetik bai, Atletik beti egon da euskara sustatzeko eta euskararen alde, eta guretzako hori bat da batez ere San Mamésen korrika egitea. Zuk aipatu duzu, naiz eta oso goiz izan, giro dago hemen San Mamésen, ekintza berezia, ezta? Bai, oso ekintza berezia, azkenean ez da partidu baten beste giro bat dago, baina oso giro polita, giro euskalduna eta disfrutatzeko goera. Eskerrik asko eta ekin korrikari. Venga, eskerrik asko zueri. Animo. Euskara da kanporata denok korrikara. Euskara launa esan gure pelegia. Handikan baitu korrika kasihera berria. Ospateko tamba kilometro azkena. Salvadorren babesean emanen du lehena. Epeletik gora, abiara di korrika. Epeletik gora, abiara di korrika. Euskara da kanporata denok korrikara. Euskaldunak herrietan ahaldun gaitezen. Eta gure mintza eraten nokarro
euskara da kanporata.